Zuen atzin ikusten ziren, biolina eta gitarra bat ikusi ditugu, eta bitu eskuartean dugu atxa diskoa begiz begi taldeko kideak ditugulako bisitan gaur. Patxi eta Xabi izen moduz? Patxi Amulet, Xabi Etxeberri, ongietorri, ze disko ederra hartu bakarrik, eta ze marrazki eder bitu barruti bai ikusten da. Ikusten da ze ongi eta letrak eta hementxe jarrita, oso ondo pasatu duzue, hau egiten, edo enkargua egin dizuenak oso ondo egin dizue lana. Hori norbait enkargua utzi diogu, eta oso ongi egin du, guk ideiak eman ginazkon, eta berak ara. Eta hain edera hori zenuen nola, pentsatu dugu ezer ezartzea titulua iaia sekretua da. Hori da, atxa dalako eskuartean daukadan diskoaren izena, zuen ibilbidean 3. diskoa da, baina hau disko berezia izan da besteak beste sari bat irabazi zuelako, begiz begi zuen taldeak, Azkue Fundazioak banden leia izaten du urtero zeuek irabazi zenuten, eta orduan saria izaten da besteak beste bat diskoa kaleratzea, Gabigarekin atera duzuena, Garat estudioetan eta grabatu eta Kaker Garazorekin, hori kontatu behar dira zuen nolakoa esperientzia izan den, eta besteak beste kontzertu handietan jotzeko aukera bebai, Patxi, ibili zinetelako BBK Live-en egon zineten, eta orain, Bartzelonara joateko aukera ere baduzu, Bai, hori da, Bartzelonan izanen gira azaroaren 19an, Willis Drummond taldearekin, eta parada eder bat gure musika kanporazteko pixkat. Eta BBK Live-eko esperientzia? Edera. Ondo? Edera, bai, alako festival batean Arcade Fire delako artistekin aritzea, eta artistoriek gurutzatzea esperientzia eder bat. Eta aurko amets bat. Hori da, esperientziak pilatzen zuaztelako, ametsak pilatzen zuaztelako, gazteak zarete, ez dakit hau galdetzen dan, baina gazteak zarete, ez da galdetzen, pentsot, ez, gazteak dira, ez da galdetzen zenbat, baina begiz begiren historioari begira jartzen bagara, ja urte batzuk pasatu dira, Xabi? Gaztetik hasi gira, bai. Kasik 10 urte. 10 urte, eginen du begiz begi talde hasi zela, 2007an eta... Baionatik zatozten? Bai, eta belgarrez sortu gira eskual dantza taldeetan. Eta hortik hasi gira batxik bazuzkan komposaketa batzu, abesten aizen eta proposatu zautan zidan biolina proposatzea ere. Aski naturalki egin da. Bat bestearekin jo eta elkarrez zautuz, eta zergatik ez ginuke egiten talde bat. Eta hola hasi da 2007an. Eta gero azte, hasieran folk estilo jotzen ginuen, eta gero pentsatu ginen moldaketak aberastea, eta beste 3 kide sartu ziren taldean. Hori da boskotea zaretelako? Bai. Eta gaur egiten dugun musika estiloa aski ganezake nasketa bat dela, zen eta 3 kide horiek gaurko musika influenzia ekarri zaukuten. Eta gu errikoi mundutik edu ginen, eta hortako ustut nasketa aski berizia dela begiz-begi aurre egun. Rock progresibo estilo horrekin. Bakotxak defenditzen du bere terenoa, ez? Bai, esaten zabiltzaterako momentu baten biltzen zarete, dantza taldetik eta ulertu dugunez, eta Patxik jotzen zuen, bere kantuak zituen, Xabik laguntzen dio biolinarekin eta, gero boskote bihurtzen zarete, diskoa indartsua dalako. Eta diskoa esaten zabiltzenien, zer daukagu hemen gordeta nasketa handia daukagulako, eta momentu batzutan pisutsua den musika egiten duzuelako indar hori daukana, ez da? Eta gainera, grabaketagatik galdetzen nizuen, bestak beste berezi grabatu duzuelako, Xabi, hori erakutsi nahi izan duzuelako, pisu hori edo indar hori? Bai, zer eta entsaioetan elgarrekin jotzen dugu, eta grabatzeko eran ere nahi ginuen elgarrekin grabatu, eta erranduzun bezala, handoaingo Garate estudiorat izan gira, Kakiar Karozirkin, aurkitzeko berriz elgarrekin jotzeko era hori. Eta hortakotz, gure suerte izan, hain errez, horako gela ikaragarria da, eta
Bai, diskoak grabatzeko erak daudelako, hitz egiten egon gara, bakoitzak bere partea egin eta gero nahastu eta horrelako ukituak sartu, edo kasu honetan Patxi egin duzuen moduan guztiok batera grabatu, eta zuzeneko soinu hori, erantzi, diskoak. Hori da, nik uste badira bi gauzak. Lehena da, esiatzea albe zain denok egitea elkarrekin. Nahi dut, adibidez, biolina, egin izan behar dugu aparte, zen eta teknikoki ezen posible. Hori da. Bena, bi gitarra, gehi bajua, gehi bateria, elkarrekin egin dugu. Hori dinamika hori berriz gabatzeko, berriz ager dezan disko hortan, ez? Eta gero, bada bigarren gauza bat soinuarekin, nahi dut teknika zahar bat baliatu dugu. Nahi dut ez dena numerikoan, baizik eta dena zinta batzuen gainean. Eta gero hori ordenagailuan txartu berriz ezartzeko gero zinta batean. Eta hori ekartzen du soinu bero bat eta fidelago bat nik uste. Eta garrantzitsuena, ondo pasatu duzu, hori guztia egiten. Ikaragia. Ikaragia bai. Hantzumezak akazorezko tipoa oso jatorra da eta aste bat zinezko. Asko dakiena, talde asko pasatu dira bere eskuetatik Euskal Herriko musikaren historian, nahi dut ezan hori kontatuko duzu, bai, gure diskoa garaten grabatu genuenean Kakiak Arazorekin. Eta erran duzun bezala, liekete hori esker parada izan dugu han grabatzeko eta ezakite. Berriz parada hori ukanen duguntzen eta leku berezia da eta konturatu gira suerte ikaragarria ukan genuela. Ondo, Patxi indartsu dau eta egiteko gogoz. Zuen musika entzuten gabiltzerako hortik azpitik, orain ikusiko duguna, ensaioan ikusi duguna eta gero asko aldatuko dalako emaitza, erakustikoan moldatu behar dalako, hau telebista dalako eta mikrofonoak eta barremen biolina, gitarra eta hotxa izango dugulako, gero bestelako indarra eta soinua daukalako atxa hirugarren diskonek. Ze gordetzen du diskoak? Nola definitu, ze zaila nik neuke definituko disko hau? Nola definituko dugu? Ze ongi dentzetan gure ez dugu definitzen. Azkenean ez da bakarrik musika, nahi ginoen disko kontzeptu bat egin eta lan egin dugu nahi ginoen gai bat azkenean joanen diskan bezala, gai baten inguruan lan egin, hortarako eskol mitologia nahi ginoen uztartu eta izan da eraman dugu hori antropologo batekin, Claude Labat izenekoa, lan du, beste taldeek egiten duten bezala egin dituen gure eguneroko kezkak, eguneroko bizipenak aipatu, baina piskat erremedio edo sendagai bezala eskoal mitologia hartu. Interesgarri hori, esango dugulako disko kontzeptuala dela, gai baten inguruan, kanta guztiak gai horren inguruan edo bueltaka dabiltzanien, ez da oso ohikoa izaten, esango dugu, tartekat taldeak animatzen dira eta egiten dutelako disko kontzeptual bat, baina begiz-begi zuek 6 abesti bildu dituzuen. Abesti luzeak dira, iraupen nahiko txukuna daukalako diskoak, ez dugu esango hasita amaitu egiten danik. Iraupen honeko diskoa da, eta esango dugu gaia, oso ondo esan didazun moduan, euskal mitologia. Aber ikusten dan azala, nik uste azala ikusteko modukoa dalako, hau lanien egon zarete, esango dugu, letrak Odei Barrosorenak dira, bertsolari rapero azkenaldian ezaguna, eta letrak bereak, eta esango dugu, marrazki ere, enkarguz marrazkian egin dizute? Hori da, azkenian disko osoaren historioa da. Claude Xabik egin duen bezala, Claudek pixka pausatu du lehen agia, guri emanez informazio batzuk mitologiaren gain edo, eganez, kartak hor dituzue eta zuek egin, edo zuek atseman zazue, zuen barnean egan nahi duzuena. Zuek eskatuta, Patxi. Hori da. Zuek joan zineten beraren gana. Hori da. Berak egan digu hori, gero joan gira sakatzera gure atxan, gure hariman eta gero dai kontaktatu dugu, eganez, hori dugu gurekin, hitz horiek edo idei horiek edo zer diozu, eta egan du, baietz plazerrekin, eta konzentratu gira pixkat hiruak, Odei Xabietani, eganez, hori nahi ginuke aipatu, eta zer diozu, zer ulertzen duzu, nola, eta
egia erraiteko aski erreski atseman ditu ideak edo aski fite ulertu du eta zinez plazergarria da, berarekin lan egitea. Atxa horrela ulertu behar dugu, harima edo nasa edo zaretena, ez da, esentzia hori. Piskat, marrazkean ikusten bezala nola... Marrazkean ikusten du etxe bat, dana da simbolu ebe, bai, simbologia, etxe hori, ez dakit Euskal Herri edo izango zen, momentu baten, bihotza be ikusten dalako, nortzuk garan edo... Hori da, eta etxe horrek emaiten du atxa, beste bihotz horrekin eta bihotz taupada hori esker, beste guzia bizi da, lur azpikoa eta gure mitologian ere gure bizien, lurra biziki importante, garantzitsua dugu gure kulturan, beste kultura indo-europear ni konparatuz guretako garantzitsuago da. Hori nahi ginuen azpimarratu eta hortako da etxe hori eta atxaren inguruan eta zer den. Eta marrazki hori joztu gehitzeko, berdez martxan izan da, nahi dut, Klola batek ateratu eta idatzi du liburu bat, eta liburu hori eman diegu Maiana Gorrodiri. Bera da, marrazki duena. Gure hitzekin eta gure musikarekin, eta erran diogu, hor duzu dena, eta izazu. Lagun guztiak lanean jarra dituzu, orduan. Liburu hartu, lehenengo antropologoa atea jo, ia zer azpimarratzen dugun, gure euskal mitologiatik zuen gaur eguneko eta zuen izaera garaikideak zer xurgatu lezakeen galdetu, ulertuko dugulako. Euskal Herriari buruz ari garalako gure etxea nortzu garan, gure bihotza, gure taupadak, gure sustraiak zeintzuk diren naztuarik, baina disko oso modernoa da. Nahi dozan oso garaikidea da. Bai, garaikidea, baina aipatzen ditu sendaigai zahar batzu. Gaur ere balioko lukenak gaurko gizartean, ostut. Baina hala ere, Klodek defenditzen du hori, ideia hori, nahi du, berak erten du gure mitologia, azkenean ez da bokatua, ez da gauza bat gelditua, grekorena edo bezala. Berak erten du gure garaikidea dela eta gure huaiko bizian beti guk zerebratzen ditugu gure mitologiaren simbolo batzuk edo izan jauterietan, izan bestetan edo izan gure eguneroko bizian. Eta azkenean hori ere ongi definitzen du gure diskoa, uste dut. Zeit aski garraikidea, baina hala ere sustrai batzuk dituenak zinez lur azpian ongi sustraitua, ez? Gaur egungo gizarte horretara lotuta bai, esaten duzuelako letretan eta momentu baten, ez da? Beti aldatzen nahi hori guztiak daukaguna eta zuek, ez dakiz gertatzen den, gitarra bat eskuarten hartzen duzuenean, musikariok, horrelako mundu aldatzeko gogo hori sartzen zaizuela. Bada tresna bat, ez da? Musika horretarako, bestengana iristeko eta bihotzetan zulo bat egiteko. Belarrietan, kasu honetan be bai, Bai, jendabukitzea garen, hori dugu eta espero dugu jendea, erran duzu bezala, denbora hartu beharko da entzuteko eta dituen gauza txikiak senditzeko eta... Arriskatu zaretelako be bai, hori aukera bat izaten dalako. Disko batzuk oso erraz entzuten nahi, lehenengo entzunaldian. Jartzen duzu, destrillo batek harrapatzen zaitu, edo melodia erreza da, edo 3 minutuko iraupen perfektu hori dauka. Kantuak arrakastatxu izateko be formulak badaudelako. Guztitik ies egin duzue, hor zeuen askatasun hori bilatu nahi izan duzu edo zer kontatu edo zeuek erakutsi nahi zen dutena, eta hori erakutsi duzu, hau da begizbegi eta begizbegi agian lehenengo entzunaldian ez da sartuko, 2. bai, 3. gehiago eta 10. gehiago, hori aukera bata, hori zarete? Ba, uste dut autu bat dela, zen eta azkenean edo erten dugu, nahi dugu edo zein estilo egin, eta baditugu 3 minutu eta betetzen ditugu, edo elkartzen gira jende batzuekin, musikari batzuekin, pertsona batzuekin, eta erten dugu, eizaz hori, ongi sonatzen du, eta hori, eta azkenean erten duzun bezala, hola dugu begiz-begi osatu. Da gure pertsonak, nik uste bost musikariaren nortasuna, eta nahi duenak hartzen du, eta... Sortu nola egiten duzu, bost lagun, guztiek esaten dalako, bakoitzak bere instrumentu dagozkion moldaketak eta egingo ditu edo egin, baina ez dakit nola sortzen duzu. Dependi, adibidez entzuten dugun kantua, hori asiniz kantatzen hori, eta gero proposatu diet besteak, eganez, nik badut hori, eta
horiek gehitu dituztaien parteak eta bertzaldi batez, Xabik ekarriko du aire bat edo melodia bat violinarekin, eta guk gehituko ditugu, eta nik kantua, eta ez bazaio gustatzen abesbatza edo kantua, nik moldatzen iz eta hala. Zema denbora eskaintzen diozue, honi? Asko. Egonaldiak pasatzen ditugu. Azkenean blokatzean ditugu asteburuak. Larunbat goizitik igande gau arte, berant arte, eta hor sortzen dugu, eta uste dut guk aurkitu dugun sortzeko erarik aproposena gure musikarentzat eta gure tuteko madarentzat. Nik uste beti galde egiten du, alako musika bat beti galde egiten du denboratxo bat pixka giroan sartzeko eta dia kantu bat edo musika bat sortzea jaranik ez da errez, nik uste, eta alako musika bat edo musika batean sartzeko behar da denbora pixkat orduana. 2 ordu edo 3 ordu itea astero, azkenean zailago da residentzia edo egonaldi bat egitea baino. Hala ere, bai. Azkenean ez ginuen nahi dugu esperimentatu eta hori ezin da bi horren ez egin. Da doinu hartu, desitzuratu, Hori da, deseraikitzen lan bat badagoelako, melodiak deseraiki gero berriz biltzeko eta bakoitzak bere instrumentuaren indarrarekin batzeko, zeo zer entzuten gabiltzelako, bueno, esango dizuet, apurtxuet jotzeko hemen berbetan gabiltzelako eta denbora aurrera du, apurtxuet jotzeko gero bilduko dugu elkarrizketa, Patxi eta Xabin bezedez hartu lekue, hortxe prest dugulako eta esan dakue, etxekueri, bueno, ez da izango diskoan aurkituko duguna, erakustikoan moldatuta datorrelako tantarik tanta begiz begiren Atxa 3. diskoko 2. kantua dana, esango dugulako 6 abestietatik 2 instrumentalak direla, lehenengoa Atxa instrumentala da, eta gero tantarik tanta diskoan, hortxe zoaz, guk kotxean entzun dugulako, Euskal Herria zarkatu dugulako disko entzuten, eta momentu baten, esan dugu, zigintasun horretan eta ritmo bizi horietan, borrelako ahotsa agertzen da, Patxiren ahots hori, orain entzungo duguna, eta Xabi eta Patxi plazerra izango da, zuek entzutea. Azirik ezin da egein lugidorrean, mugimendua ari denian. Esperantza errautsa da, hemen ginen nun gara. Azalera ezin da iritsi, sustraietatik pasatu gabe. Azala ideki begiak itxi, busti gaitzazu zure zai gaude.
Bueno, ikote, bamaitxuku elkarrizketa sofa honetan, bueno, ederra, apurtxu bet, irakurriko dizuet abestu duguna. Astirik ezin deren lurri dorrean, mugimendua harri denean, esperantza errautsa da. Bueno, ondo. Hemen ginen, nun gara, galduarik esan dugun sustraietara, azalera ezin delako iritsi sustraietatik pasatu gabe, azala ireki, begiak itxi, busti gaitzazue, zure zain gaude. Ekaitza dator, baina ekaitzo nahi izaten da tarteka, ez da? Ekaitzak tarteka mugitzen ditu eta astintzen ditu barrenak eta behar da, astindu hori, ez da? Hori da. Klodek erran gaitu, niko gaitzan beti erran gaitu dena, Euskal sinestian eta dena pasten da lurrazpian. Bena bada bat, beti zeluan egoiten dena da hortzi. Eta azkenean berak du ekaitza menperatzen eta euria eta hori dena. Eta kantu honen zentzua izan da pixkat disko honen gaia. Nola, guk azkenean gure lurra urgabekoa da eta zinez ezin da mugitu ez da, ezin dugu mugitu eta ezin dugu deus egiten gure lurrarekin orain eta galdera da azkenean hori da. Ea gure azken sinetximendu edo pentsamendu horroitaraziz, ea hemen dugunez aterabide posible bat edo. Aterabidea, esan duguna, ez da? Kezkak, gaur eguneko mutilak zaretelako, gaur eguneko kezkak dituzuelako, eta badelako, panorama dagoen moduan dagoelako, eta bestak beste zuek musikarekin esperimentatuz, borlako, aterabidea ere aurkituko duzuelako seguru, egunerokotasunean. Esango dugu, EH Sonan, Bartzelonan, Willis Drummondekin izango zaretela datorren hilabetean? Emeritzian. Oso ondo pasatuko zui, asko pasatuko zui, zer no, ondo. Zuzeneko diketa, ez dakit, iparralde goalde kanal hori nola doan, uste baino indar gutxiago daraman, beti asko kostatzen zaigulako, batez ere guri iparralde aldera joa eta zuek errazago etortzen zaretelako. Ez dakit zer gertatzen dan? Ez dugu agaposturik ere ez. Justu goitarazi ezkenean Xabik egin handu goizontan biziki ongi goitarazi ezkenean Euskal Roka iparaldean sortu izan dira. Honek, bai. Eta, ez dakit zergatik luzaz gauzak pixkat hola egon dira. Pastu dugu denbora anitz egoaldea begira. Eta azkenean, pixkanaka, Guaiko gazterian iparaldean badira musikari anitz eta ondana bat, eta nahi dutelak gauza batzuk egin, eta sortzen direnak, eta ara, gauza pixkat... Ezagutu behar garela, gehiago esango dugu. Plazerekin, hor izango gira ere abenduaren 3an Bilbon, artista galeria batean. No ezen zen? Ez eta WAP. Eta Durangokoa azokan lauan jatxaleko. Bai, egiz da, Durangoko azokan izango zaretelako bai, ondo. Hori da. Patxe Mulet, Xabi Etxeberri, plazer bat, zuen diskoaren azalpen guztiak entzutea, esango dugu. Ausarta esan dugulako, etiketa asko jarri dizkiogu, ausarta ezoikoa, esperimentatzea gustatzen zaiela esan dugu, instrumentala da ibikanta instrumental direlako, euskal nortasun hori mantenduz ez da, esango dugu, sustraiak zeintzuk diren eta nortzuk garen mantenduz. Mutilek plazer bat aurrez aurre, zuek ezagutzea. Izan gira, Euskal Herri rock and rollin eta izango gara, nun gara eta nun ginen esan dugulako. Plazer bat, Patxi, Xabi, zorte on, zuen musika apurtxu bete beste proposamen bat ate joka dukagulako.